Bizkaian txakolingileak buru belarriari dira usta biltzen. Iñigo Agirre laguntzera joan zaie. Tira, gure asmoa hori zen behintzat. Arratzalde Euskal Herria lagunok, aurtengo Bizkaiko txakolina egiteko jada hasi da mazbilketa edo mende mau, epa! Hemen mugu guztia implikatua dago eta guk geukere hori egitea erabaki dugu! Baina li nahiago dut, epa! Zer italan egitea! Jendetza pilua da bilo horre mahatza batzen, eh? Bai, aurten 60 bat pertsona gabiltza. Gaur hemen erdize dago inguruan eta beste erdize beste partzela baten daukagu lanean. Askotan gertatzen da, mahatza ondo heldu dala, politxo datorrela eta bapatean kaskabarra egin eta dana pikutala. Hori da, arrisku, baina horrela da natura. Horrekin lan egiten dugu eta horre gustatzen zaigu guri. Itxuraz behintzat mahatza politxa, eh? Bai, eta ikusi ezazu zein gozoa eta aguan behin abaritzen da lora usaimena dauzkala, oso fruta zuria... Azala gula mingatzen. Azala, baina pensa ezazu, azaletan dagoela gauzarik ederrenak. Botika askorik ez daugiko, nek, ez da pozoindu ez nazeingo. Ba, pensa ezazu mostuan ere alabak edaten dagoela, ozak lasaitasun osoz jandezakezu matzak. Zer moduko matza da urtengoa? Urtengo matza oso ona etorri da, hau ondarra bizuri varietatea da, oso sano eta graduazio oso ona da. Begira, zema. Kaja, zeman, matz sartzen ari da, momentu oro. Bueno, itxasmendin, espero dugu gutxi gora bera, 300.000 kilo. Tentsio askotako momentu bat dira, momentu kritiko bat. Eguraldiaren menpe gaude, eta makinen menpe. Pasan urtean galduen genduen produzio asko, baina urtean ondo dator. Txakolina egiteko lehenengo prozesu hause da, eta hemendik mosto ateratzen dugu. Bai, hemendik, prentxatik mosto ateratzen da. Prentxak egiten duena da, mordoari presioa sartu eta mostu atara. Naturala, horrein bertan eginda. Afarkatu baina, hemen zer, esplotatu etxen zaitxue, esplotatu. Hemen lan egin behar da, hemen ez da esplotatzen inori. Zenbat ordu zabiz hemen lanien egunian? Amairo, amalau, amabos. Goizaldeko irurak arte egon zineten hemen atzo lanean? Galanda. Baina ardautxu batekin bukatu barko dugu, ez da? Bai, bueno, baina lehengo igual lagundu beko zenidak kajatxo batek gora eramaten eta gero ardotxo hartuko dugu. Bueno, hori txupaute dago, venga, hartu hau, oso erreza dago. Ni pensa, amentxeri txiko dugu, guazen ardau hartzen. Ardori gabe geratuko zara gau, petxatzen dut. Guazen ardau hartzen.